Eskerrik asko gertatu zaten guztiri eta batez Usurbilgo txosna bat ordia izena emateko prozesuan parte hartu zorei. Esan nahi dugu prozesu hau ez dala hasiera edo bukaera bat bezala ikusi behar. Baizik eta gazteok santixaletan izan dugun paperan bilakaeran pausoa gehiago dela. Modu batea hau bestea, denok hartu dugu parte herriko jaietan, gazteentzako esparru sortzen eta mantentzen. Autolanez antolatutako jai herrikoietan, gure beharrei erantzuteko eremua forma emanez. Prozesu honetan gazte belaunaldi ezberdinak izan deu rolan isla izangoa urrena zatuko duen bihu eta ondoren pixka bat jai bat ordean bilakaen hau esplikatu bat. Bide honetan, Ibai Aglion esan bezala azaldu dira urte ezberdinetako hainbat argazki eta bideo. Eta ikustekoa da, gauza batzutan aldatu dira gauzak. Eta bueno, alare txosna batzordiak bere izaera edo bere helburua beti bermatu du, izan dena jaietan gazte izaera hori bermatzia. Eta lehen aipatutako aldaketetan artean, pues, adibidez ikus daiteke txosnagunian kokapenan aldaketa eta baita ere lanketa feminista. Txosnagunia aldatzean ondorio gisa ekarri du ba, gazteen jaiak erdigunera eramatea eta izaera gaztea jaien erdigunean jartzea eta lanketa feminista azken finean jai parekide batzun aldeko lanketa bat izan dira eta guk uste dugu bai aidala gauza asko lortzen eta nahiz eta oraindik lanketa handi bat eduki orain arteko bidea oso beratxe izan dela. Vale. Guztira kontu hartu da esan nahi dugu elkarrekin bizi izan dutako esperientzi o urte guzti hauekin ba kolektibo bat bihurtu gala azkenean eta horren harira ba izaera bat emateko biharra sentitu genuen eta txonga bat urdia izen bat jartzeko jendeak ulertu dezan ba beste ekimen bat dauela herrian eta txonda bat ordean ahoitako badala eta horren harira ba, xauxar txonda bat ordea bezala definituko gara mendik aurre eta horren aurkezpena izan da gaurkoa. Asi que, mila esker, tortari.